Egun hon guztioi, talenik egin eskerrik asko, gure lurraren irugarren edizionetara etorri zaretelako, eta benetan guztu ematen du, haretu e, hau horrela bete-bete egin da ikustea. E, gure lurra antolatzen hasi guk elburu garbia da nukan. Elburu azan, e, Xabierak aipatzen zuen bezala, baserriaren eta kalearen arteko topaketa bat egitea. E, topaketa horrek behar zuen azan nagusiki, ezagutza, elkar ezagurutza sustatzea, eta ezagutza horrek ekarri barzuen zuen errespetua. Eta errespetuak alzen nuen errebeitele maitasuna gaina. Nik uste dut, funtsetzkoa gaur, horeka izango badima da konzetu nagusi gaurkoan, errespetua eren eretzako da, errespetu hori sustatzea eta bultzatzea. E, hori hitz e, hori, bueltaka, anedotak kontatuko dizuet ezaguna dana, eta da mila behar da e, bere momentuan e, Franco garaian e, ministro zan Manuel Fraga e, urbiara etorri zala. Eta han, ba, bertako e, ermitan base, e, basalizan e, mezaan egon eta e, bertan egon hitza e, itza hartu momentzuen Aitalasa Francisco Tarrak eta bere sarrerako itzak izan omen ziren Excelentísimo señor ministro, excelentísimos pastores de Urbia. Seguro nez, faragarentzako ez dira noso hitz politak izango, baina hor, e, garbi dagoena da, ze errespetu zeukan gara hartan aitalasak lasak, hartzaiek ez, eta e, ganadu zale eta oroar baserritaren gatik, ez. Eta errespetu hori nik uste dut dela guk e, gure gizarte honetan inkorporatu behar daukaguna. Gure lurra kongresua, irugarren saioan, irugarren edizioan, e, dihoa ja, izan dalako, lehenengo biak arrela izan zirelako, eta seguro nago, irugarren goa horrelako izango dela, Batipat enfoke berritzailea daukalako. Lehenago ipatu dugun batopagune e, enfoke hori. Eta guk uste dugu e, gaur egun dagoen, daukagun mundu honetan, gerozta beroko izangoa, gerozta individualistago bat den e, mundu honetan, e, interes gainetik komunidade balantzeko e, eta gizarte orekatu balantzeko gerozta beharrezkoaago godala horrelako ekimen batez. E, nik uste dut baserriak eta kaleak bi realitateak elkarren behar daukatela. Noski, baserriak bizi barra hauka, sortutakoa saldu barra hauka. Baina gero kaleak ezigitze ditu baita ere, eta gaurkoan aipatuko dira, elikagai osasun garriak ikitzea, ingurumena zaintzea, aldaketa klimatikoari aurre egitea, paisaia mantentzea eta arlo ekonomikoan ere ba, sektore bat indartzea. Ez. Eta guzti hori eskatzen zaio helen sektoreari, kontribuzio hori, eta beraz, bueno, nik uste dut, beharra ere azpimarratzen dela ez. Nik esango nuke laburtzeko baita ere ez, guk ezin dugula eraiki Gipuzkoa orekatu bat lehen sektore indartsu bat eduki gabe Gipuzkoan. Eta nahi balima dugu 0 kilometroko Gipuzkoa bat, nahi balima dugu e, eh, elikagai osasuntsuak edukitzea, funtsezkoa dugula baserriak bizirik edotea, funtsezkoa dela baserriak errentagarriak izatea eta baserretarrak bizitza duin bat edukitzea. Eta lotzen dugu beraz kaletarren beharra eta baserria duen beharra. Beraz, izan dezagun errespetua baserriko munduarekin eta baserritarrekin. Hablamos de que Gipuzkoa afronta su futuro, ¿no? Hablamos, por ejemplo, de el nuevo logo y la el nuevo plan de gestión de la diputación, que habla de Eztorkizuna orain, el futuro ahora. Eh, no podemos abordar eh, ese futuro sin tener un territorio competitivo, equilibrado y cohesionado y sin eh Si realmente queremos construir una Guipuzkoa de kilómetro cero, una Guipuzkoa eh, que consuma y produzca alimentos saludables, no lo vamos a poder hacer sin tener un primer sector competitivo y sin garantizar una vida digna a los caseros, a las caseras, a, al mundo del primer sector eh, en Guipuzkoa. Nik ebukatzeko esan aurreko lege aldian dagoeneko ja gure ekarpena egin genuela, erakunde bezala, es lehen batzuk batzukezarekin itxuen, Alde batetik, belaunaldi berritze arlo horretan inziditu genuen, elkarrekin, herri e, txikien zerbitzuak hobetzea baita ere hobestu genuen eta impulsatu genuen, bestea beste adibidez, banda e, zabal ultrazkarra e, martxan jartzea guretzako oso importante izan da, basogintza arloan esfortzu berezia indugu, beharra zegoenean, Eta gero, e, inbezioak ere egin dira, eta esaten nuen bezala, badibidez, e, e, belaunaldi berriak, e, euren eksplotazioak martxan jartzeko eta hor, ba, esportzu berezi bat eginda. Guk, e, egin beharra daukaguna da, esportzu horrekin jarraitu gurengo ulo hori gaurkoan, zuen artean, zuen aurrean, e, kompromiso hori hartzen dute. jarraituko dugula bide beretik, e, paternalismo hori gabe, esan gabe lehen sektoreari zer behar duen, baizik eta jarrera asko zere gertuago eta kolaboratzaileago batekin ba, eskutik joan Ez beraz, hemendik aurrera jarraitu dezagun ausnarketan, baina baitik bat jarraitu dezagun elkarlanean. Eskarrik asko.